ez da antolaketa arazoik. Badakigu, zuzentzaileak badira, beste xaretan, publikoan, elebidunean, zuzentzeko gai dienak gure ikasleen lanak, beraz ez da antolaketa arazoik. Ez da arazo juridikorik ere ez. Legeak dio argiki azterketak frantsesez egin behar diela, salbu euskararen erakaskuntzak bestela behartzen duelarik. Eta duela, goita hamar urte, lege puntu hori baliatzen dugula, brebeta osoki euskaraz egiteko, hori baliatzen ginen ere orai arte, historia, geografia eta matematikak euskaraz egiteko basoan. Lege hori berri interpretatzen dute, legea alde dugu, dekretuak alde ditugu, eta abenduan bertan, zirkulara bat atera zen, eta zirkularan idatzia da argiki, basoan gure ikasleek azterketa batzu euskaraz egitenko dituztela. Baina nor ere, rektorak berriz interpretatzen du zirkulara, Eskola Nazionalak orokorki ez bakarrik rektorak, interpretatzen dute zirkulara hori, erranez ez dituztela azterketak euskaraz egitenko, zirkularak ez dituzela basoko azterketak aipatzen. Idatziala, basoko azterketak, benen diote beste zerbait aipatzen dola zirkular horrak. Berak idatzi dute zirkular hori, berak publikatu dute, eta amabostekun berantago, jakin dugu ez zutela aplikatuko berak publikatutako zirkular. Eta ez dugu ulertzen, nondik aldu den oposizio hori. Guretako dokumentua biziki-biziki argi da. Ez da interpretazio konturik izaten al, eta espero dugu epaileak arrazoimen digura hortan.